Bai, eguneko gaiordenako hirugarren puntua Ibabe hiribarren poligono industrialarena zen, eta horretan kontrako bozka eman genuen EH Bilduko zinegotziok, orain arte proiektu horrekin egiten ari garenarekin bat eginez. Izan ere, ez dugu ulertzen, zergatik xautu behar den €1.000.000 herriko sarrera horretan inguruko industrialde hori hobetzeko aitzakian, eta bertako industrialdeko enpresariei galdetu diegu, egin dugu bisita bat, eta egon gara beraiekin, eta inork ez dio halako abantailarik edo ez dio beharrik ikusten horko zera horri, obra horri. Orduan, gure buruari galdetzen digu zer da, zerak jarri duen, Mercadonak jarri duen prezio bat, Lazkaora etortzeko, edo zeri erantzun nahi zaio €1.000.000 horrekin. Alfombra gorria jarri nahi zaio enpresa handi bat delako, noiz eta PNV-ko ordezkariak ere hasita daudenean batzordeetan eta kapitalismoaren aurkako mezuak botatzen. Aurreko batean bati entzun genion nola neurrigabeko kontsumo ereduetatik atera behar genuen, eta guk aurreraxeago beste urrats bat egiteko eskatu genion, eta hiritarren edo norbanakoaren gehiegizko kontsumo hori zertan datzan erakundeetan hausnartzeko eskatu genien, eta hain zuzen ere gure ustez da gehiegizko edo beharrik gabe obrak egin eta egin jardutea da norbanakoak gehiegi kontsumitzera bultzatzen gaituen jarrera bera instituzio batek izatea, eta hori ere guztiz kaltegarria, azkenean luzarora jasangarritasun ikuspegi batetik.